Basetasun maila hori ere jakin nahi dugu, baina kasu honetan legebiltzarkide baten ikuspuntutik gurekin dago honetan Arkaitz Rodriguez, EH Bilduko ekintza politikoaren idazkari. Egunon. Egunon. Bueno, zehago zapore utzi dizu atzoko politika orokorreko eztabaidak. Bueno, berehala erantzungo diot galdera horri, baina zure baimenarekin hori baino lehen uste dut Gazan gertatzen ari denari erreparatu beharra dagoela. Hala beharrez. Uste dut testuinguru honetan ez daitekela elkarrizketa bat, ez ekitaldi politiko bat, ez atzokoaren moduko, eztabaida parlamentario bat hasi, esan bezala Israel Gazan egiten ari den genozidioa salatu gabe. Aste honetan bertan Nazio Batuen erakundearen adituen batzordeak atera du txostena, non inork zalantzarik baldin bazuen, bederen esan duen Gazan gertatzen ari dena inolako zalantzarik gabe genozidioa dela, eta non adierazi zuen horiek horrela estatuen betebehar unibertsal eta berehalakoa dela hori geldiaraztea. Eta horretarako, estatuek, eta honek balio du noski, errealitate subestatalentzako, ala bederen, oraindik orain estatu ez garen oriontzat ere, eskura dauzkaten bitarteko legal, ekonomiko eta politiko guztiak baliatu behar dituztela, genozidio hori gelditzeko. Beraz, gure ustez, eta atzoko egunean esan genuen bezalaxe, hitzak ongi daude, babes agertzeak ongi daude, zalantzari gabe, baina dagoeneko inondik inona ez diraski. Aspaldi, utzi zioten nolabait aski izateari. Ipagai horretan sartuta, atzokoan elkarretaratzea eta protesta izan zen legebiltzarreko atarian, nabarmendu zuten datu bat, Eusko Jaurlaritzak KAF enpresan daukan 103% parte hartze hori, Euskal Exekutiboa zer egin beharko luke? Zalantzari gabe erretiratu. Zalantzari gabe erretiratu. Onuren batzorde horrek atera berri duen txosten horretan, oraintxe aipatzen nuen, esaten duen horren ildotik, eskura dauzkaten bitarteko legal, politiko eta ekonomiko guztiak baliatu genozidio hori gelditzeko. Eta bitarteko horien artean kokatzen da, zalantzari gabe, harreman komertzialak, edota Israelgo erregimenarekin, edo erregimen sionistarekin, harremanak dauzkaten enpresak eta proiektuak etetea, alabederen, enpresa horietan, administrazio publikoek izan ditzaketen nolabait parte hartzeei amaiera ematea. Egin beharrekoa da, gutxi asko, aste honetan bertan, EHUk iragarri duen hori. Eta da, esan bezala, askotariko harreman horiek, harreman komertzialak, bereziki, eten, Israel isolatu, eta nolabait Israelekiko albait presio handiena egin. Garaian, aparjedaren Sudafrikarekin egin zen bezalaxe, bide batez, garaian aparjedara hori gainditzea posible izan zen, nagusiki horregatik. Azkenerako, jendarte zibilak, beste behin ere, gobernuek eta estatuek baino lehenago, Palestinaren auzian gertatzen ari den bezalaxe, kaleak hartu zituztelako, eta behar besteko presioa egin zutelako. Eta horren segidan, normalki, historian zehar behin baino gehiagotan gertatu den bezala, orduan bai, behar baino askoz beranduago, behar baino askoz epelago, baina bai gobernuek, bai nolabait, administrazio ezberdinek ere, hartu beharrako neurriak hartu zituztelako. Jakin edu, orain bai, atzoko politika orokorreko eztabaidak zehago zapore utzi zizun? Gu nahiko kezkatuta atera ginen egia esan. Entzun dut orain Iker Bizkarbuenaga HKB hitza, erabiltzen, eta maila baten uste duzu zena dela, Gu behintzat kezkatuta atera ginen. Zergatik, goizean, nahiko iragarpen larria, egin zuelako lehendakariak, Iragarpen zuzena, bide batez. Gu aspaldi, ari garelako hori esaten. Alegia, garai ilunak etor daitezkela. Garai ilunak. Gerta daitekelako luze gabe Espainiako gobernua PP eta Voxen arteko, alako koalizio edo aliantza bat iristea. Eskuin muturrekoa izango den aliantza bat. Eta haren, besapean, agenda involutibo, birzentralizatzaile, herrien eta gehiengo sozialen aurkakoa ekarriko duena. Hori da, lehendakariak goizean esan zuena, baina horren ostean, arratsaldean iragarri zitzaiguna izan zen gauzek orain arte bezala segituko dutela. Eta hori dago ezin kezkatuago utzi gintuena, zeren eta goizeko iragarpen hori zuzena baldin bada, eta berriro diot, guk uste dugu
zuzena dela, eta zentzu horretan lehendakariak bete-betean asmatzen duela, hala delako, gerta daiteke luze gabe, Madrilen eratzea gobernu bat, gure autogobernua, gure instituzioak, eta gure nortasunak arriskuan jarriko dituena. Horiei eraso egingo diena. Bada, hori horrela baldin bada, eta berriro diot, gu erabat ados gaude, hori horrela dena, gauza asko aldatu behar dira, edo bestela esan da, gauzak errotik aldatu behar dira, bai politika batzuk, bai dinamika politikoa bera, bai gobernantza eredua, eta baita ere, aliantzak edo aliantza politikoekiko dagoen ikuspegia, ez? Eta arratsaldean berriro diot, iragarri zitzaiguna izan zen, esetz, ez? Gauzek, bere horretan segiko dutela, eta horrek gu, ikaragarrik eskatzen gaitu, ez? Zehazki, gure ustez, inkoherentzia, ikaragarria da, eta erabat, bateragarria da, goizean diagnostiko hori egin, eta arratsaldean atea zabaltzea, involuzio hori, birzentralizazio hori, gure autogobernuaren, instituzioen eta identitatearen aurkako mehatxu larritzat. Jozen horren protagonista den eta izango den peperekin akordioak egiteko eta zehazki aurrekontuak adosteko prestutasuna agertzea. Hori ez da bateragarria eta ez da inondik inora ere koherentea. Guk galdera zuzena luzatzen diogu, bai PNV-ri baino baita PSE-ri ere. Goitzean egindako diagnostiko horren ostean. Prest zaudete, benetan. Aurrekontuak peperekin adosteko? Eta iragarpen horren aurrean, herritar soilarekiko, ez dakit, arduraz nabarmendu beharreko aurre ikuspen bat da hori. Herritar soilak kalean den edonork kezka ere sentitu beharko luke? Zalantzari gabe, zalantzari gabe. Guk ez dugu inor beldurtu nahi, ez? Eta ez dugu, ez dakit, alarmistak izan nahi. Baina errealitatea da. Eta da munduaren luze zabalean indartzen ari dela eskuin muturra, Europan zehar, ez bakarrik Europan, baita mundu osoan ere, eskuin muturra eta indar politiko neofaxistak gobernu ezberdinetara iristen ari direla, eta dinamika horretatik kanpo ez daude, ez Espainiako estatua, baina ez da Frantziako estatua ere. Beraz, Espainiako estatuan ere gertatzen ari da, gero eta indar handiagoa hartzen ari da bloke erreakzionariotzat jo izan dugun hori. Eta egunetik egunera, printzipioz, probableago ematen du, bada bloke erreakzionario horrek Madrilgo gobernua eskuratzea. Esan dut zer gertatuko den, ziurrenik hori gertatzen baldin bada, eta lehendakariak atzo ere iragarri zuen. Eta berriro diot, gure ustez hori, iragarpen hori zuzena da. Bada noski egongo direla arriskuan, gure autogobernua, gure instituzioak, eta gure identitatea bera. Horrexegatik ez dugu ulertzen, ulergaitza egiten zaigu. Nolatan, halako larritasundun, ez? Iragarpen bat egin ostean, esan daitekeen, gutxi gora bera, lasai, baino gauzek berdin segiko dutela. Hemen gauza batzuk, esan dut, ez dira bateragarriak. Eta are gutxiago dira koherenteak. Ez da bateragarria, ez da koherentea, iragarpen hori egin, eta berriro diot. Eta arratsaldean atea zabaltzea, peperekin aurrekontuetan akordio berri bat lortzeko aukerari. Ez da koherentea, ez da bateragarria. Goizean iragarpen hori egin, eta duela 2 urte eskas gertatu den bezalaxe, Gipuzkoan, Durangon eta Gasteizen, PP horretan nolabait oinarritzea eta PPrekin akordioak egitea, ezkerreko subiranismoa nolabait gobernuetatik baztertzeko edo aldentzeko, ez? Ez da bateragarria, goizean, ez? Emergentzia habitazionalari edo etxe bizitzaren larrialdiari, ez? Aurre egin beharra dagoela esatea, eta arratsaldean iragartza, batetik, orain arteko politika berdina eutsiko zaiela, alegia, etxe bizitzaren larrialdia sortu duten politika horiekin beraiekin jarraituko dutela, eta esaten ari naizen bezala, atea zabalik guztea, etxe bizitza arloan zer nolako proposamena duen, gauza jakina den PP batekin akordioak nolabait egiteari. Ez da bateragarria, eta zentzu hortan guk uste dugu PNV-ek, behingoz
erabaki behar duela. Zer den egin nahi duena. Zein den ikasturte honen, eta ikasturte honetaz haratago, legegintzaldi honen propositoa. Guretzako atzoko eguna, atzoko eztabaida, horretarako zen. Alegia, gure ustez atzoko egunean eztabaida horretatik atera behartzana zen, proposito argi bat. Eta lan eskema edo lan agenda argi bat. Bai ikasturte honetarako, bai oro har legegintzaldirako. Esana dugulako, ikasturte hau klabea da. Ikasturte hau klabea da. Behin ikasturte hau gaindituta. Baina, kasik hauteskunde kanpainan sartuko garelako, eta badakigulako testu inguru horretan desiente zailagoak izango direla. Bai akordioak eta bai bestelako kontu batzuk, ez? Eta zoritxarrez berriro diot, alakori gezean, iragarri zitzaiguna izan zen, gauzek orain arte bezala segituko dutela. Alegia, egoera honetara, ez? Ekarri gaituzten nolabait politika horiekin, beraiekin jarraituko dutela, ez? Eta, askotan esan dugu, ez? Baina ez da posible. Arazoei soluzioa ematea, arazo horiek sortu dituzten politika horietan, beraietan insistituta. Atzokoan ere autogobernuaren aipagaia ere izan zen, eztabaidan, eta batetik aipatu zen, sine die ezintzela eztabaida luzatu, baina baita ere iragarri zen bilera erronda egongo dela 9 hilabetetarako, 9 hilabete barru. Ez dakit, jakine dugu EH Bildu nola ikusten den denbora tarte hoietan, EH Bilduri dagokionez egutegi bat bada? Begira, horrek ere kezka eragin zigun. Batetik goizean, urgentetzat jozelako autogobernuan akordio berri bat, estatus politiko berri baterako akordio bat, eta horrekin gu erabat ados gaude, urgentea da. Urgentea da, batetik, behar ditugulako egun ez dauzkagun ahalmen eta botere politikoak, ez gixarte gisa, herri gisa, parez pare dauzkagun erronkei aurre egin alizateko, baina urgentea da ere, azken batean, etor daitekelako lehen esan dugun hori. Eta da, gobernu erreakzionario eskuin muturreko bat estatuan. Eraso egingo diona, itxura guztien arabera, gure autogobernuari, gure instituzioei, gure identitateari. Beraz, hor, akordio hori, ezinbestekoa da, urgentea da, ados. Horrekin, erabat ados, eta postu gintuen hori entzuteak. Duela gutxi, entzun genuelako PPko barkatu, PNV-ko lehendakari berria, edo presidente berria, Aitor Esteban jauna, gauzak ere hain urgenteak ez zirela, eta hainbesterako presarik eta ez zegoela esanez. Beraz, atzoko lehendakariaren, urgentzia adierazpen horrek postu egin gintuen. Baina beste behin ere, gero, hotz xamar utzi gintuen, segidan esan zuen hori entzuteak. Eta da zer? Berak lidergo paper bat jokatzeari uko egingo diola, protagonismo guztia, nolabait alderdiei dagokiena, eta berak, hemendik 9 hilabetetara, erronda berri bat egingo duela, baloratzeko gauzak nola doazen, eta kasuan, erreztaile lanak eta egiteko. Urgentea baldin bada, estatus politikoan, autogobernuan akordio bat, eta urgentea da, hortan ados gaude, ez da posible. Lehendakariak dagokion, edo legokiokeen, nolabait, lidergo paper horri ies egitea. Eta ez da ere, horrekin oso koherentea esan nahi dute halako denbora, tarte, esan dezagun luze, edo eskuzabal bat finkatzea, ez. Gure ustez, egon badago presa, hori partekatzen dugu, eta horrek esan nahi du gauzak askoz azkarra egin beharko liratekeela. Ez baitakigu zenbat iraungo duen, aukera leiotzat jo izan dugun hori, ez baitakigu zenbat iraungo duen legegintzaldi horrek Madrilen. Eta beraz, ezin us daitezkelako, hori ere esan zuen momentu batean, ez dakit, ezin luza daitezkelako gauzak sinedie. Ezin luza daitezke sinedie, baina bide bat ez, ezin plantea daitezke ere alako epe luzeetan, ordurako auskalo, non gauden. Urgentzia hori ikusita, ez dakit baliabide bat edo izan ote daiteken, EH Bilduk behar beste legebiltzarkide dauzka, pleno monografiko bat deitu alizateko, akaso baliabide hori eta ardura horiek hartu beharko lirateke? Ez dakit, baloratu beharko dugun kontu bat da, ez? Edo nola ere guk, nola esan, albaita ardura hundienarekin, jokatu nahi dugu, orain arte bezala, kontu hontan.
Izan ere horregatik ere, bolada luze batean, ez gara, nolabait ez detailetan, sartu izan, beti esan izan dugu, eta gaurkoan ere gauza bera esango dut, guk hor uste dugula denok ere egin beharrekoa dela, lan asko eta zarata gutxi, lan asko eta zarata gutxi, baina, zalantzari gabe, arduragatik ere, aztertuko dugu, zer aukera, izan daitezkeen edo izan ditzakegun geuk ere, geure eskura, bada gauzak hori albait gehien azkartzeko, lehendakariak goizean berriro diot lehen hitzartze hortan esan zuen horrekin ados gaudelako eta esan zuen hori zuzena delako. Urgentea da. Presa dago eta beraz ezin ibil gaitezke halako luzamenduetan. Hain zuzen, autogobernuaren eztabaidaren bueltan alderdi sozialistak ere nabarmendu du, lan guztiak edo lan gehienak eginak daudela, eta guk galdetzen diogu, ze punturaino ote den lerrogorria erabakitze eskubidea bera, hitz egiten duzuenean alderdien artean, erabakitze eskubidearekin zer gertatzen da? Begira, horrek ere kezkatu gintuen, esan nahi dute, Anduezak jarri zituen, lerrogorriei egin diezu referentzia, eta guretzako hori oso kezkagarria da, halako, esan dezagun, sakontasunezko, irismena duen, eztabaida bati ezin heldakioke horrela, gure ustez. Gainerakoei nolabait lerrogorriak jarrita. Are gutxiago izan beharko luke lerrogorri bat, zer eta herri honen edo herri honen parte honen, gizartearen gehiengo zabalaren borondate demokratikoari zerraia jartzea. Esaten duenean, Anduezak esaten duelarik bada erabakitzeko eskubidea lerrogorri badela, egiten ari dena hori delako. Gizarte honen eta herri honen parte honen lurralde hauen, edo lurralde hauetako gizartearen gehiengo zabalaren borondate demokratikoari ateak itxi. Eta esan, borondate demokratiko hori etzaiola bide eman behar. Aizu, nik ulertua dudanen arte eta dakidanen arte demokrazia hain justu kontrakoa da. Alegia, gehiengoen, borondate demokratikoari bide ematea. Hori egin beharko luke, beste gauza askoren artean, itun berri horrek eta estatus politiko berri horrek, Edo nola ere, eta lerrogorri ez ari garela, atzokoan ere horrek eskatu gintun, Zerk, bada ikustea, hemen, problemaren parte handi bat, behintzat hori dela. Eta da, PNV-ek, jarraitzen duela, nolabait, lehenesten, PS-rekin daukan koalizio hori, konbenientziazko matrimonio hori delako, konbenientziazko matrimonio hori, beste gauza guztien gainetik. Eta autogobernuaren gaia, adibidetzat baliagarria da. Beira, duela astebete eskas, okerez banago. Lehendakariak, Pradales jaunak berak, iradoki baino gehiago esan zuen, bera prest zegoela. Autogobernuaren auzi hontan lidergo paper bat jokatzeko. Bai? Geure ustez, beharko lukeena eta zuzena dena. Ongi. Horren ostean, ateratzen, Andueza jauna, literalki, uste dut espresio hori erabilizuelako, beste batzuetan ere erabili izan duen bezala, belarrietatik tira egitea, bere bazkideari. Ongi. Eta atzoko egunean ikusi genuena izan zen, itxura batean, belarri tirakada horrek funtzionatu zuela. Lehendakariak, lehen egunean esan zuen hori, esan beharrean, lidergo paper bat jokatuko zuela, eta lehen esan bezala, kalkotxen artean urrats bat, atzera egin zuelako, protagonismo alderdien esku utzi zuelako, eta arestian aipatu bezala, epe muga, lanen, balizko ebaluazio edo errebisio baterako, epe muga ezin, gure ustez behintzat, luzeagoa eta, eskuzabalagoa finkatu zuelako, Gure ustez hori problema bada. Problema bat da, konstatatzea, oraindik orain, PS-ren lerrogorri horiek baldintzatzen dutela, gobernu horren, ekimena, Eta hori gertatzen da autogobernuan, baina gertatzen da hezkuntzan, garaian ikusi genuen bezala, eta gertatzen ari da euskaran. Euskaran ere, atzoko egunean bertan, Andueza jaunak jarri zituelako lerrogorriak. Guk aldetzen duguna da, beraz, herri honen beharrak, herri honen aspirazioak, egon behar dute lerrogorri horien menpe, eta lerrogorri horien baitan,
eta noiz arte. Zifra zehatz bat galdetu nahi dizut. Ekainatikan gaur bitarte, zenbat bilkura egon dira estatusaren aferari buruz hitz egiteko? Bueno, horri ez diote erantzun zuzenik emango arestian esan dudan horregatik, ez. Guk uste dugu, afera hau, ez, nahikoa importantea dela, bada arriskoan jartzeko, ez. Esan dut lehen, ere ustez, hemen alderdiei dagokiguna da, arduraz jokatzea, eta zentzu horretan, lan asko egitea, eta zarata gutxi, ez, ateratzea. Esan dezakedana da, bilkurak ez direla, ez, behar beste izan, hor problema bikoitz bat gertatu delako, ez, batetik, EAJaren lidergo aldaketa eman delako, eta horrek, ekarri zuelako, lan dinamikaren, ez, moteltze bat, eta bigarrenik, hau ere gauza jakina da, gauza ezaguna da, bada gai horretan ere, ez bakarrik gai horretan, baina gai horretan ere, soeren interlokutorea zena edo interlokutore nagusiena zen pertsonak, ezaguna den, ez? Kasu judizial horretan, koldo izeneko kasu horretan, implikatuta, ez? Azaldu delako. Orduan horrek, ekarri du, ez? Halako motelaldi bat. Baina, horren ostean, horixe, dagoeneko badagaraia berriro ere martxa ona hartzeko, ez? Aipatuko dugu euskara bera ere, horre euskara babesteko lege proposamen ezberdinak daude, batetikan EAJarena, bestetik zuena ere. Ez dakit, ematen du akaso alor hau ere blokeo egoeran ez dezaken amaituko edo, bestelako akordiorik edo ez baldin bada egoten, zer aurre ikusten duzu zentzuenetan? Ez dakit zer gertatuko den, baina guk oso garbi daukagu zer gertatu beharko lukeen, edo bestela esan da, oso garbi daukagu zer ez lukeen gertatu behar. Eta da, inor gutxi ulertuko luke. Gai horretan, erortzen ari denarekin, nola baita esateko, ez? Euskararen aurkako oldarraldi juridiko, politiko, ideologiko betean, ez? Gaudelako, lege ekimen horiek aurrera ez egitea, ez? Orduan, gu behintzat oso garbi daukaguna da, eztabaida eman behar dela. Eta zentzu hortan, posible egin behar dela, lege ekimen horiek parlamentura iristea. Ezin gera daitezkela, nolabait, astapeneko tramitean, ez? Guk oso garbi daukagu. Guk, behintzat, gure esku dagoen egingo du hori gerta ez dadin, ez? Eta baita ere, pentsiodunak hilako 25 izango dira legebiltzarrean, hain zuzen, aurreikusten da, kasu aurreikuspen bada besterik ez, baina gertaliteke ere pentsiodunen proposamena bera ez eztabaidatzea eta pentsiodunak hor publikoan gelditza besterik ez zuen artean hitz egiten. Horixe gertatuko balitz, gerta daiteke parte hartze politikoaz gaur egun gizarteak dauzkan espektatibak zapuztea, ez baldin badago eztabaida hori, eta zentzu horretan hori legebiltzarkide guztien ardura da? Zalantzari gabe, esan nahi dut begira. Joan den urtean, luz hitz egin genuen, luz hitz egin zen, ez? Politikarekiko, ez? Gizartearen, gero eta sektore zabalagoen aldetik egon badagoen urruntasunaren, distantziamenduaren inguruan, ez? Ongi. Eta orain, pentsionistak, ez? Antolatu, legez dagozkien eskuide bat baliatu. 140.000 sinadura bildu. Eta parlamentu horretara lege ekimen bat eramaten dutenean, zer egin du gobernu honek? Bada esan, atea itxi bertzaiola, lege ekimen hori. Alegia, sikiera, etzaiola bide eman behar eztabaidari. Guri hori, ulergaitza eta maila handi batean onartezina iruditzen zaigu. Parlamentua baldin bada eta izan beharko luke, ez? Gizartearen nolabait hori borondate demokratikoaren eta subiraniaren etxia, ez? Hor guztiari buruz hitz egitea posible izan beharko luke. Bereziki posible izan beharko luke hitz egitea herri honen, gizarte honen, parte honen, herri honen, parte honen, importante baten problema handi bat den horren inguruan. Eta hor, PNVek eta PSek momentuz behintzat,
Oraindik gero, parlamentuak erabaki behar duelako, ez? Baina gobernuaren ebazpen horrek esaten duena da, horri ez zaiola bide eman behar. Guri oso larria iruditzen zaigu hori, besteak beste, ez bakarrik, baina besteak beste, arestian aipatu dugun hori elikatzen duelako, edo horretan sakontzen duelako. Eta da, esan dut, egon badagoen, distantziamendu edo arrakala horretan, ez? Larun bat honetan ere konferentzia politikoa dauka EH Bilduk, honek zertan baldintzatuko du gaurkotasun politikoa? Guk gauza jakina da, konferentzia politikoa urtero egiten dugu, hor egiten duguna da, joan berri den, ez, ikasturtearen balantze bat, eta ikasturte berriari begirako, proiekzio bat, ez, hor finkatzen dugu, ikasturteko gure hildo politikoa edo hildo politiko nagusia, ez. Zentzu hortan, esan dezakedana, aurreratu dezakedana da, detaile handi egirik eman gabe, baina, biharko egunean EH Bilduk, irismen luzeko, ez. Tamaina handiko edo sakonera handiko eta ambizio handiko ekimen politiko bat, ez, iragarriko duela edo martxan jarriko duela. Baina, horren berri zehatza jasotzeko, biharko egunera itxaron beharko duzue. Adi egongo gara honen bestez. Eta bestalde ere jakin nahi dugu, hain zuzen, Txiki eta Otaegi, zehazki, beraien fusilaketaren urteurrena heltzear dago, udaz geroztikan aipatutako elementua bada, berriki ere zarautzen beraien bueltako eta 1975 urteari buruzko erakusketa jartzea debekatu dute. Ez dakit, jakin nahi dugu, zergaitikan bi pertsona hauen oroimena zalantzan jartzen ari da, eta bereziki norbaitek pentsatzen du propioki beraien senideek bizi dezaketen birbiktimizazioan? Ez dirudi bakarren batzuk gehiegi pentsatzen ari direnik horretan, ez? Egiten ari diren adierazpenekin, eta oro har agertzen ari diren jarrerarekin, nabarmen uzten ari direlako bi gauza, ez? Batetik, errelato bat eta bakar horren inposaketan, ez, jarraitu nahia, eta bestetik, herri honetan, ez, lehen eta bigarren mailako biktimak bereiztek jarraitu nahia, ez? Eta horrek zalantzari gabe, noski, badakarrela, aipatu duzun berbiktimizazio hori, ez? Nik uste dut hemen bi plano daude, eta argiki esan beharra dago. Eta Zarautzen gertatutakoa da, zeharo onartezina barkatu eta salagarria. Zentsura eta beto politiko argi bat delako, Estatuaren bi biktimen, diktadura faxista baten azken bi fusilatuen, memoria, landu nahi duen, esposaketa bat, nolabait, betatzea edo zentsuratzea, oso gauza larria da eta onartezina. Esaten nuen, hemen bi plano dago. Batetik, Txiki eta Otaegi estatuaren biolentziaren biktimak dira. Diktadura faxista baten zehazkiago biktima dira. Eta biktima diren enean, errespetu guztia merezi dute. Begira, ona ekarriko ditut, Urkullu lehendakariak egindako adierazpenak, nire ustez zeharo zuzenak izan zirelako. Hark esan zuen, eta arrazoi osoa dauka, ezin egin daitezkeela, ezein biktimaren inguruan, baina ez da Txiki eta Otaegiren inguruan ere, inolako nolabait konsideraziorik edo hausnarketarik beren biktima izaera gutxietxi edo zalantzan jar ditzaketenak. Eta hori da, egun hauetan eta joandako asteetan, PNV-ko eta PSE-ko hainbat ordezkari eta bozeramale egiten ari direna. Horrek, auzitan jartzen duelako, zalantzan jartzen duelako, nabartu egiten duelako, beren biktima izaera. Eta hori ez delako egiten beste kasu batzuetan. Hori ez da egiten esaterako etaren biktimen kasuan, ez? Eta gero hemen badago bigarren plano bat. Nahi bada politikoagoa. Eta da, esan dut lehen, ez dira gainera edozein bi biktima. Dira diktadura faxista baten biktimak. Eta egiten ari direna da, bi persona hauek, bi militante horiek, kriminalizatu. Guk ozen salatu dugu. Bi lagun horiek kriminalizatzen direlarik, kriminalizatzen ari da oro har erresistentzia antifaxista guztia. Zeren eta Txiki eta Otaegik ez zuten egin deus 36ko gudariek edo militante sozialistek egin ez zutena. Txikik eta Otaegik ez zuten egin deus erresistentzia frantsesak
partisanoek edo makiek egin ez zutena. Berriro diot, txikita ota egi, kriminalizatuta, txikita ota egi nolabait deslegitimatzen ari dira erresistentzia antifascista guztiak. Deslegitimatzen ari dira erresistentzia antifrankista bera. Eta modu horretan, oharkabean pentsatu nahi dut, egiten ari direna da, frankismoa zuritu eta erosi Espainian, Ebrotik bera, PP eta Voxek darabilten markoa. 36ko estatu kolpe fascista eta osteko diktadura zuritzeko. Haiek ere hitz egiten dutelako, bi violentzien inguruan, esaten dutelako, bai, baina horazkenean bi aldeek ere, izan zituzten nolabait exzesoak edo egin zituzten exzesoak, hori lagunok hori da. Osea, diktadura fascista bat zuritzea. Diktadura fascista baten hori violentzia eta diktadura fascista horren aurreko erresistentzia berdintzea. Eta hori gure ustez behintzat akats ezin larriagoa da. PNU eta PSE etxe kalte ari dira gai honetan. Eta jakin beharko lukete. Baipatutako guztiekin gaditzen gara, Arkaitz Rodriguez EH Bilduko legebiltzarkide eskerrik asko gizonetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuie eta nahi duzuen arte.